Gizon ahaltsu batek oso alaba edera zuen, Edurne Zuri zuen izena, oso zabal zuria zuelako. Edurne Zuriren ama bera jaio zenean hil zen, eta Edurne Zurik 15 urte bete zituenean aita berriro ezkondu zen. Ama ordea oso emakumea arroa zen, munduko ederrena zela uste zuten. Egunero, aztiak opari emandako ispilu sorginduari begiratu eta galdetzen zion. Ispilutxo, nor derreinuko emakumerik ederrena? Zeu zara ederrena. Erantzun zion ispiluak, baina egun batean ispiluak esan zion. Erreinuko ederrena Edurne Zuri da, zu baino ederragoa da. Amorraturik, ama ordeak Edurne Zuri euruneko baso batea eraman eta bere hiltzeko agindua eman zion zerbitzari bati. Hainbat egunez basoan ibili ondoren, iritsi beharreko lekura iritsi zirenean, zerbitzariari geratu egin zitzaion bihotza. Egin ez! Esan zion ez baitzen agindua betetzeko gai izan, eta basoan sartzen utzi zion. Eguzkia ezkutatzen hasi zenean, erreka alboko etxeko batera iritsi zen. Atea jo zuen, baina ez zuen inork erantzun, eta nekatuta zegoenez, barrura sartu zen. Etxe hartan dena zen txikia. Edurne Zurik atseden hartu zuen eta lo gelditu zen. Etxe hartan ipotx batzuk bizi ziren, eta lanetik etorri zirenean, liluratuta gelditu ziren lo zegoen neskatxa ederrari begira. Gurekin geldituko da. Esan zuen zaharrenak. Horrela, konpainia egingo diogu. Edurne Zuri esnatu zenean eta ipotxak ikusi zituenean, ametxetan ari zela iruditu zitzaion. Baina oso onak zirenez eta oso ondo zaintzen zutenez, haiekin gelditu zen. Egunek aurrera egin eta ama ordea oso zoriontsu zegoen. Uste baizuen bera zela berriro ere erreinuko emakumerik ederrena. Goiz batean galdetu zion ispiluari. Ispilutxo, nor derreinuko emakumerik ederrena? Edurne Zuri, basoko ipotxekin bizi da eta zu baino ederragoa da. Erantzun zion ispiluak. Haserre, erario berak akabatu zuela pentsatu zuen. Atzo, zarrez mozorrotu eta saski bat hartu zuen. Sagarpo izotuz beteta. Hala, Edurne Zuriren bila joan zen. Oso sagarkozoak ditut. Hasi zen oihuka ipotxen etxera iritsi zenean. Edurne Zurik denbora zeraman inorekin hitz egin gabe, eta atxorekin hitz egin gabe, eta atxorekin hitz egitera irten zen. Nahi alduzu bat. Galdetu zion agureak adeitzu, eta ederrena eskaini zion. Edurne Zurik sagar eder ura ikusi zuenean onartu egin zion, baina hozka egin bezain pronto lurrera erori zen eta atxoa basoan barrena desagertu zen. Ipotxak etxera itzuli zirenean Edurne Zuri hilda aurkitu zuten. Negar batean aritu ziren denak. Hurrengo egunean, harribitxien aitzulotik hurbil, lorezko bat prestatu zioten. Betierako atseden hartzezan. Egun batean, printze lirain bat hurbildu zen harribitxien aitzulora. Edurne Zuri ikusi zuenean, harekin maiteminutza galditu zen. Eta haren edertasunarekin liburututa. Musu eman zion, eta halako batean mirararik gerturatu zen. Edurne Zuri esnatu egin zen. Printze gaztean niskatxaren bihotz onarekin liluratuta galditu zen, eta berarekin ezkontzea eskatu zion. Herrialde hartako erregina bihurtu zen, eta oso zoriontsua izan zen.